inauguración del Festival Internacional de Cine de San Sebastián 2024. Recibimos a los cómicos Andreu Buenafuente y Berto Romero. Hementxe ditugu gurekin Andreu Buenafuente eta Berto Romero. Komikoak ditugu gurekin. Ongi etorri 2024ko Donostia Zinemaldiaren inaugurazio galara. Hori esaldia esan duzun hasieran, San Sebastian ulertu da bakarrik, eta hemen Donosti deitzen diote, esan Donosti, bestela ignorante batzuk garera emango dugu, eta 72garrena. Esan zazpibi, Andre, atera zure kaiola horretatik. Hori handi bada guretzat aukeratuak izatea. Ingelesez ez badakizu ez komplikatu, Donostia Zinemaldia esan edo siglak SIF. Donostia Zinemaldia orkesteko gaude edo Zinemaldia soilik, hobeto, sinpleagoa. Zu jarretu nahi duzu, ez nuke jakingo zer esan. Jaialdi hau espainieraz mintzatzen diren herrialdeen artean garrantzitsuena da, baita Europako zaharrenetakoa eta ospetsuenetakoa ere gainera. Hori azpimarratu nahi dugu, 9 egunez, hemen Donostia izango da begirada guztien erdigunea. Begiranez, ari zarela, ezin duzu irakurri ere egin, zergatik ez dituzu betarkoa jantzi, pinpirina altzara orain. Ez da horregatik. Izan ere ez gara etorri gala hau orkestera bakarrik komiko gisa. Etorri gara antzezlea garelako ere bai. Zinemako jendea gara eta Andreu antzezlea hau askotan esan dizut, berriro esango dizut. Andreu antzezlea ez da beste Andreu bezalakoak, telebistakoak, ez dara dalako betorrekorik. Eta, bueno, nahi dut bultzatu, joera hau eta oso leku nadazu, probatu barko zenuke, Berto. Bai, azpimarratzeko nire begiraden indarra, sentitzen alduzu nire begirada. Bueno, jantziz eskailera nahiko altu daude eta hortzak hautsiko dituzu, bai, arrazoi duzu. Bueno, ez dakizun, baina askok jokatzen zuten, antzetzen zuten, betorrekorik gabe, adibidez Peter Sellers, Paco Martínez de Soria, ez dituzen betorrekoa jartzen. Bueno, nola daude, hilik daude, bueno, jantzi betorrekoak, bueno, jantzi ditut. 9 egunez zinema ospatuko dugu, film zoragarriak proiektatuko ditugu, hiri oso zinematografiko batean Donostian. Hemen dago Espainiako zinema aretorik zaharrena. Kontuz, arte ederrak antzokia, apartamentu turistiko bihurtzear dagoena. Bai. Nik uste du gala maitzen denean txandakatu egin beharko ginatekela, beti norbait egon da diren barruan ez adin turista alemaniarrik sartu amaiareko galan. Badakigu zertaz ari garen gu Bartzelonan bizi gara. Jaialdi hau oso herrikoia da, mundu osoari irekia dago, merezimendu handikoa, nik pertsonalki zoriondu egin nahi du Donostia hainbeste urtean ospe handiko jaialdi bat mantentzea lortu duelako. Hiri gisa desabantaila nabarmena izan zaiza esaten. Donostia politegia da, Donostiak ateratzeko ematen dizu. Jaialdien dinamika hori ulergaitza da, leku zoragarrietan egiten dira beti. Kan, Venezia, Donostia. Jendea zinema sartu nahi baduzu, hiria polita izateak ez du bat ere laguntzen. Zinema jaialdi bat objetiboki itxusia den hiri batean egin beharko litzateke. Adibidez, hori denok pentsatzen ari zareten hiri hori. Eta zer esango genuke 2008an egongo ez bagina eta pertsonen jaioterriaz iseka egitea edo komiko bati betoa jartzeko arrazoi nagusietako bat izango ez balitz bezala. Hori txistea deseraiki duzu ez bai, txistea deseraiki edo ni erarpegia deseraikiko dute. Zinemaldiak sail ofizial badu eta baldintza jakin batzuk bete berrituzte. Filmek parte hartzeko, ala nola beste ezen jaialditan ez parte hartzea, edo horren gaizki joan izana ez den inor ez den konturatu. Gainera azken urtean ekoetxetako filmak izan behar dute, ezin duzu ona film zaharrekin etorri. Eta pentsatu alakorik noizbait gertatu delako, dagoela aragori zarrita, noizbait erpestu izan dute antzinako azirudien bat. Ez dute zertan film burutsuak izan, ez da beharrezko, ez du euririk egin behar film guztietan. Zinemaldiak New Directors saila dute, eta hor nazioarteko zuzendariak dute bere lehen eta bigarren filmarekin. Ikusi duzunez, bigarren filmara zabaldu
da, ze batzuetan lehenengoak ez zeuden oso ondo. Bueno, familiare jartzeko, bai, ze zorion dungoa zaituzte beti, baina ez beti erakusten ibiltzeko. Bueno, hori esaten din niri Silbiak prakamotza jazten ditudanean, bai, bueno, irudi hori ez dugu sekula aztuko. Andreu, aipamen berezia belodromoko proiekzioaren proiekzioentzat, 3.000 pertsona inguru biltzen dituzte leku berean estreinali bat erakusteko. Urte osoan zinemara joaten den jendea sartzen dute egun bakarrean. Edizionetan zinema argentinarrari omenaldia egingo zaio. Eta hemen ezagutzen den bezala, Darinen azkena. Argentinako zinema arriskuan dago, hor badago gizon bat, Javier Milei, ura isilarazten tematua. Nik ez du desanimatu nahi inor, baina zorte hona berda argentinar bat isilarazteko. Animo horrekin. Milei da beste politiko horietako bat, askatasun hitza bere egin duena eta esan nahiak kendu diona. Brorekin egin dugun bezala, broetzerkin, bro, bai. Hilaren 24 izango da kursal auditoriumeko eskaileretan. Eta hortxe egongo da, izan ere, kanape denak zor dizkiogun pertsona, zinema hau aurrera ematen duena, Jose Luis Rebordinos, no, zer modu zaude? Javier Rebordinos, hemen dabil, bai. Pertsona, zoragarria, oso jatorra. Ba, eskerrik asko, Jose Luis, zoragarria. Esan du, oraingoan eseri egingo naiz dirudienez beste zinemali batzuetan zutik egoten zen betiko. Mila esker gonbidatzeagatik, Jose Luis. Bueno, ikusi duzu, findu inda, mehetu eginda piloa. Bueno, maitasun oso, Bueno, ematen du ez, bueno, anaiaren trajea jantzi duela. Bueno, badakizu Rebordines esan duela, utzi egingo duela, hau da bere azken zinemaldia? Ez, esan du hemendik 3 ediziotara utziko duela, alde zarroetek abisatu du, Barsako Txabik bezala, abisatu egin zuela. Bai, orduan, 62 urte bat ditu, 65 urterekin utziko du. Ara, ez diogun bakar bat ere barkatuko gizarte segurantzari, onena da bera. Bueno, badakigu zinemalia utziko duela, baina agian, Katarrera doa, Katarko zinema astea zuzentzera. Txabi bezala, Donostia zinemaldia hitz egiten badugu, eta horretaz ari gara, hain zuzen ere gaur hemen. Izarrez eta saridunez ere hitz egin behar dugu egunotan. Izar asko egongo dira hiri honetako kaleetan, zehar, barra piloa, frantsesek baino gehiago egongo dira. Hau da, bueno, aholku gisa bere iziko dituzue izarrak frantsesen gandik, izarrak pixka bat xumeagoak direlako. Bai, txalotu, hemen txagodeta. Eta haien artean, Kate Blanchett antzezlea eta koizlea, dago nik Kate deitzen diot. Blanchett, bai, aurten Donostia saria jasoko du Pedro Almodóvar, ere bai, Pedro deitzen diot ere bai. Eta Donostia saria ere jasoko duena. Gero gurekin ere Javier Bardem, egongo daldik Javier ere deitzen diot. Eta badator sari bat jasotzea Donostia saria. Badakizu ezer duten sari horiek, bueno, sari duen horiek ez dela petarruko ematen. Pentsa esan dudanari buruz. Bardeme jasoko du joan urtean eman zioten saria. Ezin izan baitzuen jaso, gidoilarien eta antzezleen greba bazegoen galdera fintzi filosofikoa. Nola nabaritzen du antzezle espainiar batek greban dagoela? Hau da, antzezle greba ez da oksimoron bat? Hau da, esaten dugunan bezala isiltasun arranditsu, ilusiozko realitate, brokolia gozagarri. Greban dagoen antzezle esan moldean, zinema munduko erredundantzia bada. Neurriko aurrekontu baten antzera. Nik greba egin nuen, nik greba egin nuen. Nik, beti etxean egoten aizai, noiz dituko diaten, eta gaur esan nuen. Gaur ez dut itxengo, izorra itezela. Atera nintzen berra metorikorik gabe, ostia bat hartu nuen. Hitz egin dezagun Javier Bardemin buruz, Harribitxi nazionala da, hain antzezle moldakorra da, hainbeste rol desberdin jokatu ditu, zen benetako referentzia bihurtu dela. Ez bakarrik beste antzezle batzuentzat edo zen pertsonarentzat ere psikologoek erabili egiten dute pantone emozional gisa. Ateratzen dituzte berargazki piloa eta esaten dizute, gaur ze Bardem zara. Eta hor jazuk aukeratu egiten duzu. Ni nago gar pixka triste, Ramos San Pedro mara dentroko filmeak. Gaur topera nabil oso goian, dena flipatzeko moduko eruditzen zait, estilgar bezala dun pelikulan. Eta ze hile daukan, Javier ze indarra. Pixke bat eskatuko diot, injerto txiki bat egiteko. Hori bambua bezala azten da. Bardem horrazten denean gero pandartzak hendu berritu horrazetik. Gorazi behar dugu, aurtengo zinemaldian 250 film
proiektatuko dira 6 sail lehiakorretan, eta 7 sail ez lehiakorretan. Hau da, zinemaren ezkonduak versus ezkongabeak, 250 film baino gehiago 8 egunean. Eta bateo batek pentsatuko du, bueno, gutxi iruditzen zaizki. Bai, beti dago jende hola, beti esaten duna. Bueno, nahi nuke zinemaldia sekula ez bukatzea. Bueno, beti goze zaretenak, baduzue mota guzietako proiekzioak urte osoan zehar. Badakigu batzuk zinemaldi bat beste atzetik lotzen dituztela, eta batzuk oraindik 1993ko edizioan jarraitzen dute. Ohore handia da guretzat, zinema beteka da honetan parte hartzea, eta txantxak utzita, atsegin handia da Donostia zinemaldiari hasiera ematea 72. edizioan. Ongi etorri. Eskerrik asko denoi. Onaino txantxak, Rebordinos oso bizkorra da, eta, zuek aurkeztu gala, baina gauza garrantzitsuak beste batzuei emango dizkiet. Rebordinos ona da guri mandiku R2D2 eta C3POren rola mandiku, baina nor da Millennium Falcon pilotatzen duenak, Barbara Goenaga antzezleak. Gabon, mi esker. Ezin dezu imaginatu ze niretzat zer dan hemen egotea zinemaldian, nire hiri Donostian, eta gainera inbeste jende zoragarriaren aurrean. Eta, hemen nago bi txoriburu hauekin. Gabon. Gabon, Andreu. Hainbeste komiko Euskadin eta bi hauek Bartzelonatik ekartza ere. Hori gu bakarrik iten dugu, Etorri honera gurekin, dena gurekin. Ze Andreu Buenafuente, kaixo Andreu, zu, kaixo, soldaduzka, hemen egin zuen, eta horregatik uste du berak, urrezko danborra emango diotela. Baina berak uste du, berak beretan uste du. Atzo, adibidez, Juantxora joan zen, eta tortilla hogitartekoan tomatea jartzeko esan zuen. Un poquito de tomate, eta... Kutu pixka bat, tomate pixka. Gabon Donosti. Eta gero sagardoa itzuli zuen, ze burbuilak gutxi omen zeuzkan, sagardoak olakoa da, Andreu. Eta, baditugu, nik uste dut komiko gehiago, adibidez, zatezu, Oskar Terol, Angel Alkain, Gorka Ginagalde, Trompa Galantarekin gainera, eta Grazia Handiagoarekin, baino ez, beraiek ekarri ditugu onera. Eta Berto, kaixo, Gabon, Berto? Bai. Bai. Berto, txindokin uzten badezu, 8ek janiten dute. 2 ordutan. Holako xea da, txintxua. Baina, egia esan ez nago oso... Egia esango izuet, ez nago oso, hau dena hitz egin dut, eta hau dena esan dut, ez nago oso seguro, ez nago, deseroso nago beraiekin hemen. Orduan pixka bat ingo deguna da, estaba comentando que como habéis hablado un montón... Komentatzen ari nintzen, asko hitz egin duzuela, piloa, zu ere ari zara, hitzetapiz, baina euskara beti pixka bat luzeagoa da. Eta gero berriro hitz egingo duzuen ez piloa, nahi balin baduzuen, joan zaitezke ur pixkate datera, esate baterako, bale? Bai, nahi duzun bezala. Joango gara, bai, ur pixkate datera. Baina lehen da bizi gusten badidazu, nahi nuke zerbait euskeraz ez egin hori. Ez azula egin, ez da beharrezkoa, Andreu, ez da beharrezkoa. Baina nik behar dut euskaraz hitz egin. Barkamena eskatu, euskaldun bezala, eskerrik asko. Bai. Me da mucha vergüenza, Andreu. Lotxa handia ematen dit, Andreu. Ez da zer pasatzen. Miresmen handia diet euskal kulturari eta euskarari. Munduko ikuntza zarraina eta egoa, euskaldunek duten sormenak emena eta tradizioak eta natura maizatzeko modua eredu izan beharko. Lizateke gutxionzat, eskerrik asko. Libanoa. Pixka bat es mucho, Andreu, eskerrik asko, gracias. Por ser los maestros de ceremonia. Mila esker zeremonia maisuak izateagatik. Bai, noske. Eta, zailak eta leian hariko diren film batzuk aurkeztu aurretik,
Zinemaldiko lantalde osoaren partetik txalo bero bat eskaini nahi diot Alberto Arizagari, 20 urte baino gehiago zinemaldiari lotuta egon ondoren utzi egin gaituen lankideari. Bezarkada haundi bat bere familia osoari. Quizá porque mi niñez sigue jugando en tu playa y escondido tras las cañas duerme mi primera noche. Llevo tu luz y tu olor por donde quiera que vaya. Y amontonado en tu arena guardo amor, juegos y penas. Yo que en la piel tengo el sabor amargo de ella. Eta zinemaldiak 13 sail ditu. Sail horietan, zinemaldiarekin lankidetzan aritzen diren enpresa batzuek, balio jakin batzuk aurkezten dituzten proiektuak eta sari ekonomikoekin parte hartzen dute. Hala nola, realizadore berrien lehen edo bigarren filmak, New Director sailean, baita Espainiako lankidetza saria eta Agenda 2030 Euskadi Basque Country saria ere, giza eskubideak sustatzen laguntzen duten filmetarako. Sari bat dugu gainera euskal gastronomiari eta produktuei buruzko filmentzat, beste bat genero ikuspegia aitortzeko eta publikoaren 2 sari. Hala, sail paralelo horietan 12 sari emango dira guztira. Eta sail ofizial bat dugu, aurten 21 filmek osatuko dutena, eta horietatik 16 lehiaketara doaz, horien artean Mike Leigen Hard Thrust, lan berria, 2019an Donostia saria jaso zuen Costa Gabrasen film luze berria, Konklabe filma, Ralph Fiennesekin, eta Pilar Palomero, Alauda Ruiz de Azua, eta Itziar Bollanen filmak, eta bar. Albert Serraren estreinaldia, zinemaldian ere, zinema urte bikaina jaialdian. Hemen dituzue, ikusi ahal izango dituzuen pelikuletako batzuk. Sail ofizialean 7 sari entregatuko ditugu, garrantzitsuena film honenaren urrezko maskorra izanik. Zinemaldia oso jaialdi popularra da, zinemaretoak benetako iskuz entzulez beteta egon ohi baitira, baita guretzat oso berezia den leku bat ere, Belodromoa. Non aurten, Diego San Joseren Celeste telesaila aurkezten dugun lehiaz kanpo, Carmen Matxirekin, goazen telesaila denbora berriaz gain ere, Euskarazko telesaiak ala 11 denboraldi ditu guztira. Eta azkenik, Arregi eta Garaino zuzendari Maite eta Miretxien Marko filma ere Belodromoan ikusiko dugu. Eta aurten, 3 Donostia sari entregatuko ditugu, gaur Javier Bardemi emango diogu, bihar Cate Blanchett aktore australiarrari, eta datorren ostegunean azkenik Pedro Almodobarri. Donostia sarien banaketak ETV lauean, eitb.eus webgunean, ladoskatean eta RTV Play plataforman ikusi ahal dituzue. Izar eta talentu edapen hori guztia ezinezkoa izango litzateke noski zinemaldiaren bazkide diren erakundeen laguntzari gabe. Donostiako udala, Gipuzkoako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza eta Espainiako Gobernu Kultura Ministerioa. Eta gure babesle ofizialen lankidetza ere ezinbestekoa da, noski, Radio Televisión Española, EITB eta Movistar Plus. Baita, gure kolaboratzaile ofizialak ere noski, Audi eta Kutxabank. Eta hori guztia esan ondoren, zinemaldiaren 2024ko edizioko lehen saria ematea iritsit, Fipresti saria. Zinema Kritikarien Nazioarteko Federazioak banatzen du sari hau eta 1925an du jatorria. Zinemarien hasierako garaian, 1930an Fipresti izena hartu zuen. Sariak nolabait esateko Michelin izarrak bezalakoak dira. Bide batez ez dakila esan ote dudan, baina Donostia, Kiotorekin batera, metro karratu bakoitzeko Michelin izar gehien dituen munduko tokitako bat da.
Eta azkenik, FIPRESiko kritikariek munduko zinema jaialdi ospetsuenetako film ospetsuei ematen dizkiete sariak. Jakin dezagun nori emango dioten saria aurten, eta hortarako gurekin dugu Ela Bittencourt kritikaria. FIPRESI, Prensa Zinematografikoaren Nazioarteko Federazioak, datorren urtean 100 urte beteko ditu. Eta urteko film onenaren sari nagusia aurkezten du urtero. Mundu osoko 70 herrialdetako 800 bat kritikarik, inoiz baino kopuru handiagoak, botoa eman dute. Eta 2023ko film onenaren sari nagusia Yorgos Lanthimosen Poor Things komedia liluragarri eta ibiltariari ematea erabaki zuten. I am finding being alive fascinating. Eta saria jasoko du Manuel Muro, Walt Disneyko general managerra. Yorgos Lanthimosen izenean eta talde osoaren izenean eskerrak eman nahi ditut sari honengatik, eskerrak eman nahi dizkiot FIPRESI elkarteari eta baita ere zinemaldiari hartu egin duelako. Zorion asko eman digu eta erakutsi dizkigu beti inspiratzaileak diran istorioak eta kontakizunak. Eskerrak asko sariagatik berriz ere. Gabon, ongi etorri antzezle ospetsuak programara. Non antzezle handiei elkarrezketak egiten dizkiegun, pertsonaien barruan nola sartzen diren galdetzeko. Gaur Berto Romero antzezlana dugu, gurekin aurrera. Berto, txalo bero bat. Berto, zu antzezle ospetsua zara jakina. Noiztik? Joan den uztailaren 20tik, ja. Oso egun zehatza, ez? Nik erabaki nuen eguna da. Bai, ederki, baina hori ez adute ikusentzulek erabakitzen. Ze ignorantea zaren antzezle bat ospetsu bihurtzen da, berak erabakitzen duenean. Eta gero, berak jakinarazten die ikusentzule, publikoare sutilke, baina gupidari gabe. Zuk ez duzu prentsaurreko bat ematen esaten arratsaldeon hemendik aurrera antzezle ospetsua naiz. Ez, beste modu batera jakinarazten duzu, pistak emanez. Adibidez, gohartzen alduzu antzezleen artean moda jarri zenean aspaldi kalera pijama jantzita irtetea edo alfombra gorritik ala paseatzea, bai, esaten zenuen, begi entrenatu gabeak santzuen, hastaki ikertena, ez hankasartu. Ez dut ulertzen orduan pijama jantzi behar duzu jakinarazteko ospetsua zarela. Ez, hori modu bat baino ez da. Nik adibidez bizarra ustea erabaki dut. Eta hori beste modu bada, jakinarazteko ospetsua zarela, Espainiako erregeak behin agertu zen bizarrekin ez dakiko goratzen zaren, eta mezu hori bota zuen, amaitu dira txantxak eta txorakeriak oraino eritxega. Bai, zigiluak aldatu zutuzten, eta bai, edo ronkano bezala, serioari gara Andreu, bai ez. Barkatu, orduan, pijama ala bizarra, ez, oso erredukzionista zara modu asko daude adibidez, beste modu bada, elkarrezketetan galderak egiten dizkizutenean begi bistako gauzak egia handiak izango balira bezala erantzutea. Adibidez, egin galdera bat, adibidez. Adibidez, nola egiten diozu aurre komedia eszena bati. Sekula ez komediatik, Andreu, sekula ez komediatik.
Nire izena esan eta gero esaldi bera errepikatzea ere antzezle ospetsuen gauzalda. Ez, hori ja astakirtenen kontua da, baina bai, ondo zabiltza, bai. Bere jarrera propioarekin ospetsuak direla jakinarazten dute, adibidez, Zetangana, adibidez, ospetsua zen, bere ibilbide hasi zuenean, lehen albuma atera aurretik ikusi eta zera pentsatzen zen, tipo hau oso ospetsua da. Bai, etxetik atera zen ja, ospetsu, edo Ricardo Darín, adibidez, bere ospetsu bihurtzi hori gertatu zen, ila txuriz tindatzen hasi zenean, berak oraindik beltza du, baina jendak ez zuen baloratzen, ila ez zuenean txuria, eta ila urdindu zuenean, kaixo, Ricardo, bai, ez dakit non zauden, baina, bueno, ez du bere telefonoa, baina, horrela egiten dugu, ospetsuekin beti ez, telefonoa baino bezala. Bueno, bukatzeko zurekin hitz egitea, luze xamarra gertatzen ari zai, niretzat ere bai, egia esan, zintzuk dira etorkizunerako duzun planak antzezle ospetsu gisa? Bueno, hasteko, nire antzezle modua aldatzea, antzezle ospetsu batek antzesten duenean, beti arraro hitz egiten du. Etenak egiten ditu berrez direnean, zentzurik gabeko aldatzen du tonua, gero munduko ezen lekutakoak ez diren azentuak egiten ditu. Horre guztiak lilura sortzen du ikusentzulen artean eta etengabe begiratzen dute, istripu bat balitz bezala. Bueno, fragatuko dizute, nahi duzu fragatzea? Bueno, zoragarria litzateke, egingo dizut oinarrizko bat Hamleten bakarrizketaren hasiera. Lehen bizi egingo dizut uztailaren 20 baino lehen, nego bezala, orduan ospetsua nintzenean, eta egin dizut orain, ospetsu naizela. Iruditzen zaizu? Egingo dut? Momentu txoba da. Izan ala ez izan hori da arazoa. Zer erabaki duin hartu behar du harima zintzo batek. Ala berlotxagabe bate sufritzea zorroztasun lehiakorrak, ala matxinatzea zorritxarren itxaso baten aurka, eta aurre egitea horietan desagertuz. Ze irutzen zaizu? Bai. Patxal xamarra, neutro xamarra. Hoan egingo dizut antzezle ospetsu gisa. Hiltzea edo lo izatea edo izan ez izan hori da arazoa. Zer erabaki duin hartu behar du, Harima zintzu batek, ala berlotxagabe bate sufritzea, zorroztasun lehiakorrak, ala matxinatzea, zoritxarren itxaso baten aurka eta aurre egitea horietan desagertuz. Eta listo. Bai, kontratazioa zabali dago. Zorionak, Berto, gozatu zure bizitza berri honetaz. Orain bukatzen da programa, datorren astean izango ditugu, trankas eta barrankaz gurekin, gure saioan. Eta agure esango dizuegu Donostia Sariaren entregarekin, emate horrekin benetan. Adituari galtu barko diogu, baina, zutaldekoa zarenez, Javier Bardem antzezle ospetsua da. Ez duzu ezertxori ikasi, ez? Esan dizudan horretatik. Eskerrik asko, guazen, Berto. Eskerrik asko. Aste honetan, 30 urte betetzen dira Bardemek jaialdi internazional batean lehen saria jaso zuenetik. Baldakizue non jaso zuen? Hemen, zinemaldian. 1984ko irailaren 24ean. Zinemaldiak Zilarrezko Kontxa entregatu zion Javier Bardemi Días Contados eta El Detective y la Muerte pelikulengatik. Gogoratu dezagun une hori. Buenas noches. Concha de Plata al mejor actor. Javier Bardem por su trabajo en las películas Días Contados y El Detective y la Muerte. Recoge Javier Bardem. Gracias, Papa Vigas. Asko Bigas aitan ni sortzeagatik, González Suárez ni gan konfiantza izateagatik. Esker Uribe.
Orduan ere, zinemaldia izan zen norbaiten talentua aitortzen zuen lehena. 30 urte igaro dira arrez geroztik, eta ezer gutxi pentsa zezakeen Pilar Bardemen seme, Juan Antonio Bardemen iloba eta artisten familia bateko kide Javier Bardemek bere ibilbidea inbeste igoko zela. Javierrek beti bilatu du erronka jokatu duen rol bakoitzean, bere pertsonaien larruan sartu eta pertsonaiak errepika ezinak bihurtzeko gaitasun kamaleonikoa izanik. Jamon, pelikulako landa eremuko gizon gogorrura, edo Huevos de Oro, filmeko Iberi armatxoa, Diaz Contadoseko junkia, aktorari ospea eman ziona, eta bere Romeo Dolorosa perdita Durangon, antzesteko gaitasun izugarria duen gizon baten mimesi gaitasuna agerian utzi zuena. Reinaldo Arenasen rolak, Before Night Falls filmean, mundu merkaturako ateak irizki zizkion, eta nazioarteko ibilbideari ekin zionala, No Country for All Men lanari esker lortu zuen Oscar sariak berretsi zuen bezala, ahaztu gabe, Woody Allenen, Vicky Cristina Barcelona pelikula ere parte hartu zuela. Estatu Batuetako merkatuan, izarra izatea erakargarria bada ere, Los lunes al sol eta El buen patrón edo halako film konprometituan rol handiak egiten dituen zinema espainiarreko aktore izateari ez dio inoiz utzi Javier Bardemek. Arte zinematografikoaren historiako antzezle gutxi izan dira gai, izar kondizioa uztartzeko, zintzotasun artistikoarekin, konpromiso sozialarekin, eta emanaldirako talentu ia magikoarekin, ez? Giza eskubidekin duen konpromiso pertsonala agerian geratzen da ere, Invisibles, Hijos de las Nubes, eta Santuario dokumentalen zuzendari eta ekoizle gisa. Komikoen biloba, komiko baten semea, komiko baten anaia, Javier Bardem beti leial izan zaio familiaren tradizioari. Interpretazioa mundua hobetzeko bitarteko gisa aldarrikatzeko tradizioari alegia. Gaur, gurekin ditugu, bere anaiarrebak, Monika eta Carlos Bardem. Gabon Donostia. Nervioak dantzan ditut. Nik uste dut ia ez dagoela egunik nire bizitzan, lankide batek, antzezle batek, teknikari batek, antzokitako jendeak, auzoan, farmazian, edo superreko kutxazainak ez didanik esaten nahi ama. Zure anaia ehundoko antzezlea da. Herrialde honetako antzezlerik onena, eta nik esaten diot, barkatu da planetako antzezlerik handienetakoa. Planeta osokoa. Eskerrik asko. Hau guztia Javierrentza da. Baina mundu guztiak ez dakina da, eta privilegiatu batzuek bakarrik dakigu, oso hurbil gaudenak dakigu Javier dela antzezle baino gizaki hobea. Antzezle baino seme hobea. Antzezle baino anaia hobea, bikotekide hobea ere bai, eta aita hobea eta lagun hobea. Javierrek maite bazaitu zugan bizi da, eta bere bihotzean egotea oso gauza ederra da. Nik eskerrak ematen dizkiot, unibertsoari egunero bera gugan bizi delako, eta uste dut horren deskiziatua dagoen, horren galduta dagoen herri bat eta planeta batean nire anaiak egiten du leku hau askoz ere atseginagoa izan da denontzat. Javier, maite zaitugu. Duela urte asko elkarrekin bizi ginen Javier eta ni, elkarrekin bizi ginen eta atea erikin nuen behin etxean, eta Javier arkitu nuen etxean lurretik arrastaka. Eta ikaratu egin nintzen, galdetu nion, zer duzu, Javier, ez, eta arrastaka jarraitu zuen. Eta ni argitazur, bere aurrean jarri nintzen, eta esan zion, ze arraio ari zara hor arrastaka lurretik. Esan zidan, arra naiz. Eta ni, venga, favorez, etzera arba, zu mutil zoragarri bat zara.
Eta orduan begiratu ninduen esan zidan, ez. Saiatzen ari naiz, sentitzen, batek, botila batean zer sentitzen duen. Isolamendu gorena sentitu nahi dut. Hori 1993an izan zen, prestatzen ari zen El Detective y la Muerte filma. Orduan, bat izan nahi zuen botila batean barruan. Gaur, gainean, errobeien gainean ibiltzen da. Ondar gainean. Hori da Javier handi bat. 5 filma jartzen badituzue, nire nahiaren 5 filma, sekula ez duzue Javier Bardem ikusiko, 5 pertsona diferente ikusiko duzue. Pertsonaiaren gana joaten da, desagertu egiten da pertsonaian, eta berak duen gaitasun hori, hau da, sortzeko gaitasun hori, oso antzaz gutxien eskura dagoen zerbait. Erraztasun hori jolasteko modu hori pantailan gauza askoren frutua da. Alde batetik, errespetu eredatua duelako, antzez leofizioagatik, maitasun sakona egiten duen lanagatik, eta entrenamendu handia, disiplina handia, eta lan ikaragarria. Baina, horri buruz Juan Carlos Corazak hitz egin dezake nik baino beto bere maisua. Gabón, buenas noches. Gabon. Ez da bateroikoa zinemako izar batek ez ematea hau bezalako sari garrantzitsu bat. Baina Javier horrelakoa da, eta ni hementxe nago. Niretzako benetako orea da, hemen egotea. 20 urte zituenean, nire eskoletara iritsi zenean, jakiminez eta gogo handiz beterik zegoen. Eta gazteek dituzten berezko erokeriekin. Oraindik ere maite du antzezpena eta badu ikasteko gogoa. Bizirik du maitasun hori. Eta erokeria batzuk gertatzen direnean edo agertzen direnean badaki horiek zientzia eta inspirazio bihurtzen. Artista, familia, zoragarri eta handi batetik dator. Ama Pilar Bardem, Anaia Arrebak, Carlos eta Monika, osaba Juan Antonio Bardem, lehen guzua Miguel, Aiton Amonak, Izeba Amona Zarrak, bere lanarekin eta harriarekin ere hor dihardu. Aitaren abentura zaletasun hori ere badakar. Zorionekoa, Javier. Zorionekoak, Javierrek maitasuna aurkitu zuela Penelope Cruzen ondoan. Bere adiskidea, lagunak bizitzan maitasunean eta artean, eta beren seme alabekin Luna eta Leo. Javierrek bokazioaren bidetik eta bokazioaren bidea adierazten du hainbeste artistek bizi dutena. Berarentzat historia kontatzea da bere bizteko arrazoia. Javierrek beti harago joan nahi du. Bere bihotza irekitzen dio oinazeari, postasunari, bere pertsonaiak diren moduari argiei eta ilunei ere bai. Javierrek poza du bere baitan eta prest dago beti taldeekin jolasteko ikaragarri gustatzen zaio, kolaboratzea, imaginatzea, zuzendariekin lan egitea, lankideekin ere lan egitea eta lan apartekatzea. Umore zen ikaragarria du ere bai, apala da eta eskuzabala. Gainera, empatia du, inoiz ikusi dudan empatiarek handiena du, oinazearekin, giza oinazearekin eta sufrimenduarekin justizia sena ere badu, implikazio soziala eta humanitarioa. Javier inspirazioa da pertsona askorentzat, eredu gazteentzat.
Javier nazioarteko erreferente da. Javier antzezle gisa lagundu egiten du antzestea bilakatu dadin herrialde honetan eta baita beste herrialde batzuetan ere. Eskerrik asko, Javier maitea. Opari bada zurekin batera ibiltzea, elkarrekin aurrera egitea adiskideetasunean eta sorkuntzan. Benetan bedeinkapen handia da. Horren beste une zoragarri oparitzen dizkiguzu, une divertigarriak, kezkagarriak, unkegarriak eta gogorak hartzen diguzu artea bizitzaren ospakizuna dela. Gonbidapen bat azken batean guk gure burua zaintzeko eta besteak zaintzeko, eraiki ahal izateko suntsitu ordez. Eskerrik asko, Javier, eskerrik asko egiten duzun lanagatik, ematen duzun guztiagatik, eta baita ere artearen ibilbide misteriotsu eta jariotsuari erantzuten diozun moduagatik. Artea funtsezkoa baita gizartearen osasunarentzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei eta eskerrik asko Javierri ere bai. Gabon, jaun Andreak. Me llamo Javier. Javier dut izena. El cine es magia. Zinema magia da. Horregatik nahi dut antzezlea izan. Tiene alma de artista. Artista ere bada ama bezala. One has such a different idea of oneself. ¿Tú no has visto en tu puta vida un yonki como Dut zinez ni bezalako jonki bat ikusi. compuesto de hombre? Gizona naiz eta piztia ere bai. Ordua iritsi da. Pirata izateko ordua. Kaixo Esparro. Konturatzen altzara bruti jota zaudela. Gerra bat ez da sekula erdizka irabazten. Ama oso gaiztoa izan da sekula ez dut ikusten zapalduak zapaltzaile bihurtzen. Horrek esan nahi du. Legalki ni ez nagoela inor, ez naiz inongoa. Ez da ez gaituztela ikusten, da ez gaituztela ikusi nahi. Iritsi da unea soluzio justua bilatzeko. Sahara mendebaldeko herriak hitz egin behar du. Adiskideak ikusi ditut azken kontinentearen mirariak, baina orain dugu azken erronka. Hau amaituko da. Por el amor de una mujer, jugué con fuego sin saber que era yo quien me quemaba. ¡Eres un guarro! Terrutxa zara. Eta zurre ezpikotxa. Oso ondo pasako dugu. Galdetuko dizut, ea torri nahi duzun. Duzuen nire gelara. Apegira piratu eta egia esan. Ez zaitut berriro ikusi nahi. Kendu paretik. Ez egin hori, mesedez. Ba aldakizu, bizitza ez da beti zuk nahi duzun bezalakoa. Niretzat putakume bada eta espekulatzaile bat. Ero hutsa. Nitaz gogoratu mesedez. Nire leku hartu behar duzu. Ezin dut alakorik egin bosta jola zait, nik sinesten dut. Sekula ez nahi zain zoriontsu izan nire bizitzan. Con ustedes, Javier Bardem, Premio Donostia 2023.
Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrak eman nahi ditut. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Nahikoa da. Bai, zuzenean gaudela, telebistan gaudela, eskaleta badagola eta jarraitu behar diogu eskaletari. Eskerrik asko. Gustatuko litzaidake zuei esatea, bai, bihotza zabalik hartzen du saria, maitasun eta kariño guztiarekin zinemaldiak beti erakutsi direlako, 1993an etorri nintzenetik, Los Huevos de Oro filmakin, eta niretzat izan zen bataioz zoragarria kartel hori ikustea Maria Kristinaren aurrean, nik potorroak ukitzen, eta esan ez, zein dut. Eta izan zen adiskidetasun handi baten hasiera zinemaldi honekin, hain ederra da, horren beste gauza eman dizki, maila profesionalean, pertsonalean, eta hemedik pasatu dira nik maite ditudan pertsona guztiak, nire etxe egiten ditudanak, nire familia, nire amagura, ama denok gogoratzen dugu egunero ama maitea bere presentziagatik, beti dago gure bihotzean, gure belarrian, beti esanez haren ustez zintzen bide zuzena. Bide zuzena, duintasunera eta etikara. Bigas Luna bezalako zuzendariak, niretzat izan zen hasiera. Hau da, suerte handia izan nuen, zure lana, horrelako pertsona eder batek bataiatzea hain xarmangarria, divertigarria, zaindu egiten zintuen ikaragarri Bigas Lunasek, maila profesionalean egin idaten oparirik handienetako bat. Donostian duela 30 urte sari bat irabazi nuen, eta oraindik ez da sinisten irabazi nuenik. Eta hemenago gaur hau jasotzen. Nire Anaiarreben eskutik, izugarri maite dituen Anaiarreben aldetik, maite ditut eskertzen diek, beraiek ezin induten. Ama lanean ari zen bitartean, beraiek aita amaren papera egin zuten. Egokitzen ez zitzaienean, eta ni bizirik baldin banago, fisikoki gainera, ez bakarrik espiritualki eta emozionalki, hori izan da nire Anaiarrebek beren arreta eta maitasuna eman zidatelako, eskerrik asko, Anaiarrebek. Eta gero suerte handia izan nuen ate bat jo, eta Juan Carlos Corazak ireki zen atea. Eta sinitzen berarekin lanean, eta Juan Carlosekin aurkitu nuen maitasuna, zailtasuna zertzen, hau da, lana duin egiteak duen zailtasuna. Guk egiten dugun lana antzezle gisa, zer ikusia du egiarekin, zintzotasunarekin. Gezurra esatearen guztiz kontrakoa da, ez gera manipulatzaileak, beti egin behar duzu gardentasunetik, eta biluzik egon behar duzu emozionalki, adimenaren aldetik, ideologikoki, eta judizioa aldetik. Lan horrek bizitza osoa hartzen digu, ze aurreritzeak dituen pertsona gara, konplejatuak, traumak ditugu, mina, gorrotoak, amorruak, eta urrundu egiten gaituzte sormenetik azken batean, pertsonen gandik. Eta Juan Carlos, egunero, berarekin dagoen une oro, beti erakusten dit lezio humanitario bat. Ez, humanitario ez, humanoa. Hau da, zer garrantzitsua den arna sartzea, oinak sentitzea lurraren gainean, eta besteari entzutea ze garrantzitsua den. Eta hori gaur egun inoiz baino garrantzitsuagoa da. Ez baitugu egiten, mugikorra ditugu, pantalla ditugu, eta ez dugu egiten errazagoa delako gorrotatzea. Errazagoa da besteari begiratzea, eta aitortzea zer gurrutzen gaituen, eta ez zer elkartzen gaituen. Juan Carlos antzezpenaren maisua da, eta bizitzaren maisua da, eta maite dudan adiskida ere. Juan Carlos beti izan da, eskatu digu, aitortzea zer garrantzitsua den, egotea bestearentzat. Lanetik, antzezlearen lan apaletik, prentsaurrekoan esan dut, antzezleak egoa behar duela espilu baten aurrean jartzeko, kamera baten aurrean jartzeko antzoki batean, jakina bestela ezingo luke egin. Baina behin igotzen zarenean, ego hori
alde batera utzi behar da. Pertsonaiak bizi dezazun. Kontatu nahi duzun horrekin darrar dezan eta protagonista izan dadin. Eta ez zure problemak, zure nahiak edo zure desirak edo zure handi nahiak. Eta nik hori egiten dakit ateratzen zaidanean. Juan Carlosek eskutik eramaten nauelako, berak asko dakielako gizakei buruz eta zorionez. Zurekin prestatu ahal izan ditut. Bueno, ia lan guztiak egia esan. Eta ez dago, egun bakar bat ere, aluzinatzen ez dudaneik bere gaitasunarekin. Hau da, xehetasunak detektatzearekin, jokabidearen xehetasunak, aparte egiten gaituztenak, eta hori da honena pertsonaia bat ere egitzean. Zer egiten zaitu bakarra. Eskerrik asko, Juan Carlos, urte hauetan guztietan nirekin egoteagatik ikaragarri maite zaitut. Eta azkenik, hau eskaini nahi diot, lagunei nire amari, gure amari, esaten dudan bezala, presente dago antzoki honetan, zoriontsu nabaritzen dut, sentitzen dut, emakume bat, maite dudan emakume bati, berarekin partekatzen du nire bizitza. Eta eskerrak ere bai. Eskerrak ere bai bihotz-bihotzetik. Zu zaren gizakia zarelako. Sakon-sakonetik esaten dizut eta arduratu egiten zarelako bizitzaz. Zure seme-alaben bizitzaz, zure amaren, zure familiaren bizitzaz, zure lagunak, zure bizitzaz, artearen bizitzaz, besteen bizitzaz. Ezagutzen dituzun askorengatik, baina sufritu egiten duzu haiengatik eta zaindu egiten dituzu ere bai. Eta noski, hemen dagoen jaun honen bizitzagatik maite zaitut eta bihotz-bihotzetik. Eta kitxo, honekin, esta cosa tan hermosa que me regala Rebordinos. Rebordinosek eman didan goza zoragarri honekin eta Donostiako talde zoragarri honekin benetan oso jatorrak dira. Eta baita ere zinemaldi honetako publikoagatik. Zuek, hau nire gure semearentzat bat, Leonardo eta Luna. Gizaki zoragarriak eta bi aingerutxo. Ezakit nola esan, bi suerte izan dira bizi garen bizitza honetan. Zaintzeko aukera izan dugu eta erakusteko aukera ere izan dugu. Ez dezaten bere burua saldu. Zintzuak izan daitezen nahi duten horrekin, beti ere inori kalterik egin gabe. Eta batez ere guri erakusten digutenak, gurasoak garen aldetik, egunetik egunera pertsona hobeak izaten eta noski. Gainera guraso hobeak izaten Leo eta Luna maite zaituztet, eta hau bihar eramango dizuet. Eskerrik asko denoi. Zorionak. Usten badidazu iritzia ematen oso ondo jaso du saria. Eta oso ondo emana ere baize, balin badago zerbait bereizten duena. Zinemaldia beste zinemaldi batzuetatik sariak epaimaiak ematen dituela zuzenean. Nominaturik gabe ez dago izendapenik, zinema egiten dugu, ez gara Operación Triunfo egiten ari bai, ados nago, erabakimenez, hau da. Nominatu izate hori, pixka lotxagarria da, ez? Nire iritziz ematen du epaimaiak, lana utzi duela egin gabe, egon naiz begiratzen, lauren artean zelantzan egon gera, eta kalaren egunean erabak esaten dugu. Ez, mundu guztiago zabera egingo balu, ebakuntza bat egingo diot, baina aukeratuko dut kirofanoan bypass bat egiten diodan, edo fimosis bat, hori egin diteke, hori ezin da egin. Notario atorra dila, kirofanora, eta antzezlentzat benetan ikaragarria da. Gu bezalako antzezleak, berto zu eta ni bezala, zu gehiago ez. Zuritzetu
dituzte nominatu, Bueno, egia da, zuk aurkeztu duzu, baina ez zaitu nominatu. Bueno, Feroz sari batera, baina serioari gara bai edez. Bueno, oso ondo, Feroz oso ondo dago, ez da zinema kontua. Ez diazu ulertzen. Naiz eta nik azaldu ez zenuke sekula ulertuko, ordu bete egon bagina ere. Hau hitz egin behar da, benetan pasatzen norbaitekin. Dibidez, Espainiako arte eszenikoen presidenterarekin, akademiako presidentearekin, Cayetana Guillén Cuervorekin. Ongi etorria. Gabon, benetan emozio handia da hemen egotea, nik Rebordinos maite dut, ez batut esaten, ez da nengo dut. Bueno, zemuz, mutilak zertan lagun dezaket, bueno, ez dite ulertzen, Andreuk esaten dudana, zu nominatu zintuzten, bai, nik Goiara, bai, antzezle honena, El Abueloren gatik, Jose Luis Garzi maitearena, baina ez zieten eman. Eta filma egon zen, Oskarrera nominatua, atzerreko film honen gisa, baina ez dikuten eman. Bueno, orduan, azte galtzaile taldea gauden, hemen argazkia benetan zoragarria da. Bueno, baina nire kasuan gazi gozoa izan zen. Penelope Cruzi eman ziotelako, Penelope maite zaitut, Polite maite zaitut. Eta hori Penelope Cruz irabazi zuen, La niña de tus ojos engatik, eta hori izan zen bere lehen goia. Bueno, oso zintzoa da nire kasuan Javier Pereirak irabazi zuen. Eta ez dut berriro agurtu, Javier egia da, bueno, ez dugu berriro elkarri ikusi, baina gauztako ladia. Bueno, ne jakin izan banu zenbat goia irabaziko zituen Penelope ondoren parkinan kenduko nion. Hori horrela da ere. Bueno, orain esplikatuko dizkizuet aldez aurreko une horiek goia batean zaudenean, bueno, benetako urduritasuna, badakizu ez duzura irabaziko, eta hori bakarrik ulertzen du nominatu egon den horbait, Andreuk ezaki ez dutelako inoiz nominatu. Beraz, bai, bueno, ezin dut imaginatu, baina ikus dezaket. Bai, bizipen bada, eta orain ikus dezaket, gainera, horretarako gaude Televisión Española, eta berreskuratu egingo dugu noiz nominatu zintuzten eta ze aurpegi jarri zenuen. Bueno, imaginatu dezakezu, ez da beti gauza bera, bueno, lagunak ikus dezagun, ikaragarria benetan. Eta nominatuak antzezle errebelaziorako, Berto Romero, Tres bodas de más engatik. Ja, parrezari idea. Eta irabazlea aurten? Javier Pereira da. Ze, bueno, aspaldi ez nituen irudiak ikusten, baina ondo ikusten zaitut, irudi hortan, oso, ondo agertzen zara, itxura hona duzu, bueno, nik guain azalo beha dutan, baina gehiago, baina, anile gehiago duzu, orain, ematen duzu txakor baten atzealdean. Bueno, ez zitzaion amorruaren abaritzen, Javier Pereiran gatik, bueno, niret, ustez, atal hau bukatu egin behar dugu. Bueno, hemen garrantzitsuena da, Donostia zinemaldian, hau ez dela gertatzen, Bertoren arpegia ez duzu jartzen, inork ez du galtzen, eta epaimilari esker. Beraz, etor dadila 70. edizioko epaimaia ona. Leila Guerriero, idazle eta kazetaria. Frank Kranz, antzezle eta zuzendaria. Kristos Nikou, zuzendaria. Karol Eskota, ekoizlea. Ulrich Seidel, zuzendaria. Eta Jaione Kanborda, zuzendari eta epaimaiburua. Denok ospe handiko profesionalak. Beraz, presidentari emango diogu orain hitza. Joan den urtean, urrezko maskorra irabazi zuena. Jaione Kanborda. Gabon eta ongi etorri. Buenas noches. Es especialmente Gabon benetan
Pozik nago hemen egoteaz, nire jaioterrean, eta nirekin batera daude profesional eta zinemagilei bikainak, sentiberatasun ikargarria dutenak. Zinemaldi hain garrantzitsu honetan. Kalitatea eta askatasuna adierazpidea ez du parekorik planeta osoan. Epaimai gisa, erantzukizun hori egiten dugu gure errespetutik, konpromisotik, eta baita ere zinemari dugu maitasunatik, eta bizitzari diogun maitasunatik. Ere, bideo horratz bat bezala gure erabakietan. Egun zoragarriak biziko ditugu, erakargarriak, murgildu egingo gara pantalla hondian, eta bat egiten gaituen horretan elkartu egingo gara gizaki gisa, biztanle gisa, mundu harrigarri eta bitxi honetan. Besterik gabe esan, goza dezazuela, 72. zinemaldi honetaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, epaimaikideei, eta mila esker ere Cayetana Guillén Cuervori. Agur. Erki. Estamos acabando. Mamaitzen ari gara. Aiskide, iritsi da zinemaldia inauguratzen duen filma aurkezteko momentua, Emmanuel. Ikuspegi feministagoa eskaintzen du Emmanuel Arsanen 1992ko eleberrian oinarrituta. Inori hiperventilatzen hasi arte eta woke kultura madarikatu eta feminismo madarikatu esan ordez, no nire nera bezaroko onanismo ikonoa zikintzera, goratzen nahi dizuet, Emmanuel 40 film baino gehiago dituen saga bat dela. Zer esaten naizea, bai, 40 baino gehiago. Marvelena txantxa hutsa da, Emmanuel Cinematic Universe delako erikin konparatuta. Emmanuelek denetatik egin du. Eta saga honetan titulo mordoa daude. Adibidez, Emmanuel espazioan, da bat, edo Emmanuel versus Dracula. Beraz, espazioaren nahi ez gogoratzen, baina, grabitaterik gabe, orain esango dizut, iluntasunaren printzea garaitu izan bazuen, patriarkatua ere garaituko du, lasai gaitezen. Ikus dezagun filmaren trailerra onarena, gaur aurkezten duguna zinemaldian, eta lehiaketan parte hartzen duena. Tell me something. What goes on in the head of a person in front of a closed door? Erantzu, zer du buruan gizon batek ate bat itxita duenean eta ez dakienean desiratua ote den? Atea irekiz gero muga gainditzen ari da edo aitzitik bestearen nahia betetzen. Beste aldeko pertsonaren arabera dago hori. Gozatzea erabaki alduzu? Zer egin zenuen nire logela zinenean, baina ontzian sartu nintzen? Atera beharko zenuke. Beldur naiz. Sensazio aparta la jaina. Ze izen duzu? Eta gurekin dugu filmeko ekipoa, Audrey Diwan zuzendaria, Noemi Marlan, Sasha Juan, Will Sharp eta Jamie Campbell Bower aktoreak. Saio ofizialean lehian ariko den filma denez ekipoak ezin digu ezer esan. Ezin duelako, alegaturik egin. Que digo que no pueden hablar. Dutela hitz egin beraz hemen dute, baina ezin dute zertxore esan. Galdera bat egin nahi diet eta ikusi nola sufritzen duten, zoriona filmagatik, espero du suerte handia izango duzuela. Txalo bero bat beraientzat. Eskerrik asko. Laguna gelditu da, ematen zuen txori batzu sartu direla gela batean eta hortxe gelditu dira.
Barbara, Berto, adiskideak, bueno, hau da amaieraren unea. Gustatuko litzaidake ahal izan ezkero, omenaldi bat egin genen nioke euskal kulturari. Bueno, abesti bat osuntzitzen ez duzun bitartea, Mikel Laboren abesti bat, ze ez dizugu barkatuko, hori ez da barkatzen. Bueno, gainerako ikusiko dugu. Ez, bueno, nik gutxi dakit, baina nahi dut albaldin bada, gehien impresionatzen dauden adierazpen batekin, aurreskuarekin bukatu nahi nuke. Dantza solemnea da, omenaldi gisa erabiltzen da, eta nire asko gustatzen da aurreskua. Bai, oso ondo dago. Herri honen izaera erakusten du, segurtasun handia izan behar duzu, herri gisa, agintari handiak pertsona batekin hartzeko, beraren aurrean dantzatuz. Baina aurresku dantzatzen da, zaie agintariei. Ez, gertatzen dena da, dantzatu behar zaiola norbaiti. Adibidez, dantza egin diezaiokogu, Peneloperi, esate baterako. Baina, erabaki behar da, nor dan autoritate gorena, tangana. Bueno, enaiz, hortan sartuko uste dut, oberena izango dutela, niri dantza egitea. Bueno, ez da horrela, zuk ez duzu zure buruari dantza egin. Bueno, egia esan, ordaintzen duenak erabakitzen duzu, kontratatzen baldin baduzu, hori egin du nik, bueno, itxusi eruditzen zai, lehendakaria hemen dago, jendea dago. Bueno, baina, bueno, zuretzat dantza egitea, bueno, irain bada, ze irain eta ze histori. Bueno, irurutatik nabil hemen atzea eta aurrean. Bueno, sar dadila dantzaria. Ilusioa ingo dit. Txalo bero bat. Ez dakizu ze ilusioa egiten didan. Bai, esparrein, gustatzen zait. Gabon. Es como un mix. Modernoa da, ez mix. Bueno, itxon pixkat. Mejor. Ahora sí. No fastidio. No, hombre. La sé. Ya está, la sé. No, bien, Ondo, bai, lase. Kontuz, baina tornikete bat egin beharko diogu hor, bizkat, bai, odol jarioa du, bai, a ber. Bueno, hori dena, bueno, hori bizi izan dut gutxien, ez, eskerrik asko, beso altxa, bueno, hau goiekin etzan gertatzen, hori esango du, hau Donostia da. Bueno, eskerrik asko guztiagatik, eskerrik asko zuen pazientziagatik. Zedut ondo zoa zela hortik, bai.